Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola ebatzi buruketak zeintzuetan bigarren mailako ekuazioak agertzen diren edo bigarren mailako ekuazioak erabiliz. Ondo da, lehenik eta behin gogoratu ongi irakurri behar dugula enuntziatua, ulertu behar dugula ondo ze planteatzen zaigun eta batez ere zer den eskatzen zaiguna. Bai? Beraz, goaz horrekin, esaten du, ondoko bi zenbaki bakoitiren arteko biderketa 575 da. Zeintzuk dira bi zenbakiok? Goazen pausoz pauso. Zer dira ondoko bi zenbaki? Ondoko bi zenbaki, ezer gehiago esan gabe, dira elkarren segidan doazen bi zenbaki. Adibidez, 6 eta 7, 10 eta 11, 23 eta 24, bai? Baina enuntziatua irakurtzen jarraitzen baldin badugu, ondoko bi zenbaki bakoiti. Bai, orduan ez dira esango 6 eta 7, 6 ez delako bakoitia, ez dira esango 22 eta 23, 22 ez delako bakoitia. Orduan, ondoko bi zenbaki bakoiti izango dira adibidez 21 eta 23, 7 eta 9, bai? Ondo da, eta ikusten duzuenez, aipatu ditudan ondoko zenbaki bakoiti bikote hauek, denek dute bata bestearen aldean, zenbaki bat bestearen artean, bi unitateko diferentzia. Bai, 7 eta 9 bien artean, bi unitateko diferentzia dute. 21 eta 23 berdin, bai? Orduan, badakigu ondoko zenbaki bakoitiek bi unitateko aldea dutela beraien artean. Oso ondo, zenbaki hauen biderketa 575 da. Zeintzuk diren zenbaki horiek asmatu behar dugu. Beraz, goazen lehendik eta behin ez ezagunak planteatzera, identifikatzera. Lehenengo ez ezagunari, lehenengo zenbakiari isa dituko diogu, bai? Eta urrengo ez ezagunari, bigarren zenbakiari, gogoratu bi zenbaki direla zeintzuen arteko biderketa egiten dugun, zenbat unitate handiagoa edo txikiago izango dau baino, bakoitiak izan behar duten ez biak, bi unitateko diferentzia egongo da. Beraz, isa gehi bi. Izan ziteken ere, isaken bi eta emaitza etzen aldatu, Ondo da, orain egingo duguna izango da enuntziatuak, buruketako datuak lenguai algebraikoan jarri. Ekuazio bihurtuko ditugu. Beraz, badakit lehenengo zenbakia, bigarren zenbakia eginez, lortuko dudan emaitza 575 izango dela. Beraz, ekuazioa jartzen dugu, isa, bider, isa, gehi bi, berdin, 575. Eta bagoaz ekuazioa bastera. Isa, bider, parentesia, isa gehi bi, berdin 575. Gogoratu, kanpoko isa honek parentesi barruan dauden bigaiak biderkatzen dituela, bai isa eta bai bia. Goaz horrekin, isa, bider, isa karratura, isa, bider, bi isa, berdin 575. 575 hau beste aldera kentzen pasatzen baldin badugu, ekuazio honek formula aplikatzeko itxura aproposa dauka. Beraz, aurreko gaian, bigarren gaian ikusitako formula aplikatzera goaz. Lehenik eta behin koefizienteak eta gai askea identifikatuko ditugu. Isa karratuarekin dagoen koefizientea bat da, isarekin dagoen koefizientea bi, eta gai askea minus 575. Orain, balio hauek formulan ordezkatuko ditugu, eta formula ebastea baino zaigu falta. Venga, formula gogoratuko dugu. Isa berdin, minus b, plus minus, erro, b ber bi, ken, lau, bider a, bider c. Hori dena, zati, bi, bider a. Bai? Goazen ebastera gutxinaka, pixkanaka formula. Isa berdin, minus b, plus minus, bi ber bi, lau, eta lau bider bat bider minus 575 da minus 2300. Eta hori dena zati bi. Bueno, lau ken minus 2300, 2300 da lau. Ebatziko dugu erro 2300 da lau, lortuko dugu 48 dela eta gogoratu bi balio izango ditugula. Bata plus 48rako eta bestea minus 48rako. Beraz, bi balioak izango dira 23 eta minus 25. Ondo da, orain geratzen zaigu?
balio hauek ordezkatzea lehen planteatu ditugun ez ezagunetan. Konturatu zaitezte bi balioek batera ez dutela enuntziatuak buruketak adierazten dituen baldintzak betetzen. Zeren eta 23 eta -25 ez dira ondoko bi zenbaki bakoiti, ze bien artean ez dago bi unitateko diferentzia. Beraz, goazen ikustera nola atera zeintzuk diren baldintzak betetzen dituzten bi zenbakiok. Orduan, zenbakizko balio hauek, koloretan jarri ditut morea eta berdea, goiko ez ezagunetan, goian adierazpenetan ordezkatuko ditugu. Bueno, lehenik eta behin, balio morearekin noa eta horregatik morea jarri dizuet. Lehen zenbakia, isa. 23 bada, bigarren zenbakia, isa gehi bi izango da, beraz, 23 gehi bi, 25. 23 eta 25ek bai betetzen dituzte goian adierazitako baldintza. Ondoko zenbaki bakoitia direla eta bien arteko biderketa 575 dela. Beraz, bi zenbaki hauek betetzen dituzte baldintzak. Balda beste zenbakirik baldintzak betetzen dituenek? Bai, ikusiko dugunez, beste balio hau berdez adierazi dudana goian ordezkatzen baldin badut, baita ere beteko dira baldintzak. Lehenengo zenbakia isa -25 bada, bigarren zenbakia bi unitate handiagoa izango da, -25 gehi bi, -23. -25 eta -23 ondoko bi zenbaki bakoiti dira, eta bien arteko biderketa 575 da ere. Beraz, bi soluzio bikote dauzkat, bata 23 eta 25 da, eta bestea -25 eta -23. Bueno, ariketak egitea animatzen zaituztet, eta zalantzarik baldin baduzue, galdetu lasai. Ondo izan.